Ilustratzaileak ere horrela altzabiltzate? Aspi, linea erotiko bat patentatu behar duzu ezuek ere? Ilustrabero bai esan? Hola ese gabiltza, atera kontuak. Kaixo, Mikel, gogoratzen zara nitaz? Ekine naiz? Kaixo ekine, bai, gogoratzen naiz, nola aztuko naiz ba, oso gustura egon nintzen. Ilargi ere hortik aldago. Hemen nago, arazorik? Ez, poste naizu ere entzuteaz. Ai, zelotxagabea garen, ez dizkizu gure laguntxoak aurkeztu. Hemen dago, Oil Aia. Kaixo, Mikel, Oil Aia naiz, eskuak olioz bustiak ditut, zure gorputzeko korapiloak askatzerik na? Aspi esan dut, Ainara Azpiazu aduriz. Goazen pixka bat ezagutzera lehenago. Sormena nire ogibidean aplikatu behar izan dut ez bakarrik marrazten detelako, baizik eta hau nola aurrera atera, hori bera ere izan da sormen prozesu bat. Ainara Azpiazu aduriz naiz, Aspi, eta ilustratzailea naiz, dula 10 urtetik ona. Ainara Azpiazu aduriz, orain bai, kaixo. Kaixo. Ongi etorri. Gabon. Ilustratzailea, komikigilea, garrantzitsuena, hernaniarra, eta garrantzitsuena, eta sorgina pixka bat ere, bai. Denetarik zea emakumea? Bai, bueno, sortzia beti gustatu izan dut zait eta hortxe gabiltza. Zure burua nagusitzat ilustratzaile moduan? Bai. Bueno, ilustratzaile, muralgile, komikigile, hor iruditzen naiz. Bueno, irudiakin komunikatzen. Irudiarekin komunikatzen, goazen gehiago ezagutzera. Arte derretatik nentorren eta ez zidan konbentzitzen artista ez nun bat egiten, ez nintzen eroso sentitzen kontzeptu horiekin eta bilatzen aurkitu nun ilustrazio kurso bat, godatzen naiz Segovian, eta areaino junitzen asteburu bat. Justo nere urtetan zan da, orduan esan nun, nere buruai oparitu ingo jo kurso hau. Eta derrepente esan nun, hau da nik nahi detena, hau da nik nahi det marrazkia eta nere mundu plastikoa hola bideratu. Bai, eta hemen ari ginean bitartean xaxa hitz egiten da, notizi tristea, izdet, esan dugu eta esan dugu, galdera egin behar niona. Xaxa zan munduko katu mimosoena hola hartuta, hola paparra botatzezun da dana eta... Baina, bueno, bai, Zubietara Naparrora eraman genuen Inatzuko pixura junginalako eta... Eta, bueno. Beste destino bat. Beste destino bat. Einotzu, oantxe esan duzu, hernaniarra esan dut hasieran, eta bapatian kontu duz, Einotzukoa, bat serretu zait, seguro. Einotzu Republika Independiente. Aldaketa ere, han lasaiago akaso zure sormenerako? Bai, bueno, beti gustatu izan zaizkit, hola, bueno, ni Andre Kalekua naiz. Plazakoa, praktikamente, Andre Gale bigarrenekoa naiz. Eta gero nire etxia bilatzeko garaia etorri zanean, lehenbizi portua junitzen, han 8 urte nituen, Hernaniko portun. Eta Hernani portua daka, batek ez baldin baki. Gartzen bat gauza izaten ikasten Hernanin inguruan. Eta, bai, Lonja izeneko etxe bat ere, badu. Eta hanin nituen 8 urte, geho Igeldon beste 8, eta geho Igeldotik muitzeko txanda etorri zanean, berriz ere noa, eta Inatzun aukera bat sortu zen, da, bai. Nomada totala? Bai, bueno. 8 urte, gero espero dut bain Inatzun gelditzia. Zikloak 8 urtekoak izan ohi dira zure bizitzan? Badirudi bai, ez den Nikola elegitu, baino bai. Hasieran, hasi gaitezen, esan duzu irudiekin komunikatzea gustatzen zaizula. Noiz datorkizu? Hau nik uste jaiotzez izaten dela, ez da txikitatik baduzu olako sormen hau daukazuenak, beti anik duzu, Bai, nik uste bai, ez? Bueno, badaukat argazki bat, 2 urtekin atetzen naizen nahi amarguekin. Egila da gura mazanak lan itezula hemen Donostian, zeon nerekan izenazun denda bat eta material asko zuten artistikoa eta planoak eta egiten zituzten, oso denda dotoria zen eta handikan ekartzen zizkian oparitxuak askotan eta horrek ere piztutze zian. Da, gero etxian ere bat zeon, familiko korronte, bueno, bi familitan banun eragin artistikoa batetik eta bestetik, eta hori eta marguak, eta goguak, hortikan. Hortikan gogua. Orain ikusi ditzakegu, besteak beste zure muralak ere hainbat tokitan, ez da, Usurbilen, Hernanin badituzu, lekutxoak. Bai. Azkena Getaian inu, Hilerrin, eta
arekin gusta galditu nintzen, da, bai, ondo, pozik. Balda lan kutxunen bat daukazuna, zuk egindakoa edo denak dute, Bueno, zatitxo bat. Tilosetakoan etzako simbolikoki oso politia izan dut zan. Nire herria da, eta Andre Kaldekua naiz, gu frontoian asko ibiltze ginen, umetan aspertze ginean da, eta, bueno, pues ez dakit. Gaina gu etxe familiar batean bizi ginen, atxona monak, atxona narreba, izeba, ez dakit, horti pasiatze zuten asko, negurasuak horko dantzaldin ezautu zian, eta gehonik zenba denboa pasadeten Tilosetan. Hernaniko dantzaldin ezautu zian gurasoak? Bai, garai batean iten zian dantzaldia itan ezautu zian, eta gero beti esateiet eklipse eunen batian izango zan zen, difentiak zian. Eta geho, bai, geho ja nera bezaretik aurrea, pues ja beste erabatea, egon nintzen pasade denboa Tilosetan da. Bueno, Bai, zu ere dantzaldietan esan nahi zen, bai, ezta? bai, hoi da, dantzalditan. Beste erabateko dantzalditan. Eta bai, netzako toki kutxuna dut eta hor nire obra bat egotia zoragarria da, bai. Gaina hemen adierazi nahi dugu Tilosetan, esaten dela ez Tilosen, Hoi da. ezta? Zeleno Bai, gara hitz Tilosen. egiten da serretze gintun, esatea Bueno, Tilosen. Orain euskaltzaindiak agian esango du Tilosen dela, baina berdin zaigu Tilosetan esango dugu. Tilosetan da. Euskaltzaindia apuntatu hau, Tilosetan. Apuntatu hau. Eta orain, zertan zabiltza esan duzu, murala oraintxe, bueno, Getarian, baina zer gauza dauzkatzu eskuartean? Udalak berritzeko aukera eman zian, eta, bueno, ez dakit noiz izangoan, baina espero dut laizter jartzia horrekin, eta beste lan nabil folleto txikiak, Azpitiko udalantzako proiektu batean, nire proiektu personalak, iparraldeko argitaletxe batek ere liburu bat eskatu dit, eta hola, aurten bai hartu dut martxa jeisteko urtia bezala, eta gauza gutxillo nahi ditut eta mimo gehiokin. Ze azken urtean utzi azalari nun, Maialen Lujambioren bertso batzutan oinarritutako novela grafikoa, eta arek hartu zian energia asko, eta gero Maite Larburun bideoklipian ere oso gustua egon du nintzen. Eta honek igual hau errexoi nun etzan hain luzia, baina bai sortu zait bide bat edo linea bati segitzeko gogoa eta asko nire baitatik sortzeko gogo bat, eta bueno, hortarako denbora behar da, eta askotan merkatuak eskatzen dituen ritmoak ez dira honenak. Ez dira honenak. Olakoa gauzakiteko, eta ordu nahi naiz beste modu batean. Tempusa zuk ezartzen. Esan duzula arrailak, iruditzen mazaizue arrailak ikusko dugu, Maite Larburuna, ilustratzailea bera, altxorra, benetako altxorra da. Abesti gogorra bezain erreala, ez da? Besteak beste hor kontatzen duen historia ere emakume baten bizitzaren nondik norakoa. Ez gaude gaina garai honenetan ikusteko emakumeek berriz ere behin eta berriz jasotzen dugun biolentzia, indarkeri matxista. Aste honetan bertan izan ditugu, bueno, azken egunetan Orio eta Gaztizko notiziak, albisteak, gogorrak, lazgarriak. Beraz, horrelako abestiak ere ze garrantzi duten pixkat adierazteko histori guzti hauek, ez da, eta ilustratzeko aukera izateak. Bai, bueno, azken asteko gertakari hauek izoztu iten dute arima, ez, pixka bat. Eta bai, bueno, hemen ere ikusten dana da, Maiteren amonaren historia da, baina nik uste zenbat etxe, familia edo zenbat emakume bizi izan duten olako historia gordin eta gogorra, eta hori ere pixka bat argitara ekarri behartzan, eta hilekoari ere bere omenaldia egin, azken batean. Bere omenaldia, ez da? Bai. Oraindik ere isilean ematen dalako eta lotxaz ematen dalako gauza bat, esan du oso ondo Aspik historia nondik nora joan ez da emakumeak, beste baserri batera eramaten dutena, laneako edo ezkontzeko, edo dana zelakoan, ze garai baten baserrin, jende asko, janari gutxi,
goazen banatzea eta kasu horietan askotan emakumeen kasua izatezan horrelako asto moduan eramaten gintuztenak, ezta? Eta gure amonak, ez hainbeste. Bai. Baina, bueno, eta Aizpi, lehen esan dugu, Belarri bero, eta zuk esan duzu ilustratzaile bero, nahiko prekarioa ere zuen lana, ez da? Esan duzu, deixente lan izan duzula, tempusa jaitsi behar dituzula, baina betikoa zenbat aldiz, esan ote dugun saio honetan, zenbat, zea berastasun daukagu gure munduran, kultura munduan, sormen munduan, ze prekarioa dan dena. Bai, nik beti esaten den, nire ustez Euskal Herrian kriston talentua dago, eta ez dago hori eusteko infrastrukturarik. Orduan, azkenean bakoitzak alduen egiten du. Nire autua oraintxe izan da, estres askorekin ibili naiz, eta, bueno, azkenean soldata arrunt bat ateratzeko edo gure gizarteko mailan segi ahal izateko, etxe bat erosteko eta behar dezu jarraitu maila bat oso bizia eta estresantea askotan, eta bueno, gora bera asko dauzka bizimoduak, eta bai oso prekarioa da, baina bueno, nik uste dut horren ardura handi bat ere badutela instituzioek, ez diotelako garrantzirik ematen gure sorkuntza propioa eukitzeari, eta klaro, bestela konsumitzen ditugu, beste toki batzuetan ekoizten diren gauzak, eta gure imaginarioa ere hortik bir sortzen dugu, eta bueno, iruditzen zaite hemen badagola nahikoa talentu Zenbat aldiz esan dan, ez da? Hemengo sortzaileak, hemengo talentu guzti hori nola bideratzen dan, edo nola dagoen behartua kanpora jutea. Estatura izan daiteke Madridera edo, Estatu Espainiarrera, edo Europaldera edo Urrutiago. Hemen... Bai, hemen oso gogorra da. Nik ja 15 urte egin ditut, hori hilabetero nire autonometako kuota patzen, eta oaintxe, bueno, gauza beste erabatea egin nahi ditut, ez dakin nondi joko deten, baino iruditzen zait ez tetelan hainbeste. Bueno, baita ere, nik asko hartu nun garai batean, militantziak hasi bezelan ere lanbidea, ez? Nahi nuelako Euskal Herriak eukizitzan bere sortzaile propioak, ez? Eta erronka bat izan da urte luzetan, baina orain, bueno, konturatu naiz, bueno, ez dala hori bakarrik Eta gauza gehiago behar direla ere. Bai, eta sortzen segi nahi dut, eta badakit nola nahi duten sortzen segi, eta orduan biderik erosoena bilatu nahi dut hori hola izan dadin. Zer da sortu nahiko zenukena? Bueno, nahi dut pixka bat, barruak eskatzen didana sortzen segi. Betiko nik badauka tildo bat, ez? Nire bizitzako zutabe diren gai batzuk badaude, natura eta feminismoa, eta, bueno, euskaldun izatea bera ere bai, eta hortik nahi dut segi sortzen, herri tradizioa ere oso interesgarria egiten zait, hortik nahi dut, eta ja, badauzkat proiektuak, eta beti ari naiz proiektuak, oraintxe ez dakit, nire propioak 3 edo 4 dauzkat hor, beti ari naiz egiten ezin diot horri utzi. Eta gu poz-pozik, proiektu piloa dituzulako, baina ekinek baditu galdera batzuk ere zuretzako. Galderak ikertu egin dugulako, Azpi. Zer da xirri-xirri bat? Kontatuko diguzu mesedez, hemen estatuko sekretua, kasiko gara aireratzen. Galdera azkarra trampa, zer da xirri-xirri bat? Zuetani xirri-xirriak egiten aritu ginean garai batean. Eta hortxe utziko dugu, eta esango duzu, jakin minez geratu gara, bai, hori baitzen helburua. Izan ere, Aizpik aipatu digu, beste galdera trampa bat, Tilos edo Ezkiaga? Ezkiaga, ez, mesedez, ez. Euskaltzaindia, non Azpi aurrean han. Beraz, aizue, Tilos, askorentzako ziur Euskal Herri luze zabalean sagardo tegi supertemporada txikitzaile horrekin lotuko duzuela, baina Tilos ezagunak dira, urte luzez Hernaniarren bilgune izateaz haratago, gazte askoren bilgune izan delako frontoia badu, Elizako horma ere bai, ez Eliza barrura sartzen ginelako, baina tira guazen Tilosetara. Ainara Azpiazu, Azpik, Hernaniko Tilos plazan hartu gaitu. Eta Ainara Azpiazu Azpi ikusi duzue, hor frontoian barrena, baina zergatik ekarri izkizu irudi hauek, ze oso kutxuna duen tokia da, eta Zuaizti inguru horretan bada, baita bere sinadura, gainera horma osoa betetzen duen sinadura oso maitea duen frontoiaren atzealdean gainera. Hemen egin nuen mural handi bat, niretzat toki hau
garrantzitsua da, Andrekalekoa naiz, hemen ondokoa, eta ordu asko pasa izan ditut frontoian jostatzen, eta ilusio handia egiten dit, hemen egindako mural bat eukitzea. Disiplina esan genetzake propioa baduela, baina sorkuntza anitza, eta horma irurietara indako jauzi hori, ikusten duzu bere kutxuna den toki horretan, baina usurbilen ere aurkitu ahal izango duzue. Aizu Ainara, Usurbilgo horma irudietan gainera elkarrizitza bat Zumeta berarekin, ez? Eta, Judas Arrieta, gehiago ere badira, baina akaso horre bizitza berri bat edo gauza berri bat deskurritzen ari gara hiritarrak, herritarrak eta akaso udalak ere, izan daiteke oraindik ere asko urratzeke dagoen bide bat? Bai, nik uste dut udalak ere ari dela pixkanaka hortaz kontuatzen, ze gero azken eskaria ere Getaiako udaletik etorri izan, eta hor adibidez Usurbilen ibilbide bat ere egin du udalak, eta badago muralen ibilbide moduko bat, gero Hernaniko udalak ere aukera eman zidan berritzeko murala, pixka bat lizunak eta hartuta dagolako, eta struktura txiki bat jarrita lizuna berrizateatzea ekidin daitekelako, eta ikusten dut ere dena ari dela pixka bat egokitzen edo errestasunak ari dela sortzen muralak egiteko. Pentsa, Getariko udala hain ausart, Hilarrian ere, ez? Horma irudiari heldu diotela. Gauza berria dira. Bai, nik ere pixka bat hasiera, baina oso gauza ederra izan da, ze gauza intimoa da, txoko intimo bat jarri dute fosa moduko bat zuten, eta ezurroiek nunbaiten jarri behartzean, eta egin dute gogoetarako ere txoko txiki bat, 2 metro karratu dira, ez da gehiago. Baina jendeak hor badauka bere tokitxoa bisita egiteko, eta paretoietako batean mural txiki bat, baina hola mimo handiz egin nuen, eta pozinago, zaila izan zen gaia berare zaila dalako. Pentsa, Hilarriarekin gainera humoro ikituarekin aipatu dut, baina pentsa oraindik ere badirelako Hilarritatik hainbat eta hainbat ehunka, ez izen, ez leku eta duintasuna emateko modua ere bada horma gris horiek ilustratzea eta kolorez bizia ematea. Bukatze aldera, aurkitu ditut eta sare sozialetan ikerketa pixka bat egin da, ze badakit ala aitortu digulako Twitter kontuari ere nola baiteko erreparoa badiola, baina arrastoa jarraitu ezkero, besteak beste aurkitu dituzue, Usurbilgo ibilbide honetako irudia hainbat. Baina aurkitu dugu baita ere, eta pozik gaude horregatik, Ainara Azpiazu animatzen da gainera, hainbat solasaldi, mahai inguru, sortzaileen pixka bat, sorkuntzaz aritzera ere, eta euskaraz aritzera ere ikusten dugu animatzen dela. Eta ikusi dugu Bilboko Azkuna zentro honetan besteak beste, mangari buruz hizketan. Aizue, Hernanitik Tilos hasi gara ikerketa lan honetan, eta halako jauzi egin dugu, eta aurkitu dugu Japonierara euskara itzultzen aritzen den emakume itzultzaile honek nola aipatzen duen manga zer den japoniar ikuspuntu batetik, baina euskaraz. Buruz, beti zerkan esateko, ez? Orduan, nire esaten zian, aizu, manga irakurtzegutan, manga ona aukeratu behar duzu, hori esan dezan. Orduan, galdetu nio aiteri, zer da manga ona? Eta orduan, iguraiteko esan zuen, manga ona da, bai neskentzako, bai mutilentzako, bai gaztentzako, bai heldentzako balio duena. Baina manga on hori, bere aidek aipatzen zioten manga on hori, guztientzako ona den hori, adibide gisa ere ekarri nahi izan dugu. Daragoi bola, manga euskaraz, ona ote zen guztiontzako garai hartan ustez guztientzako oso gauza berria eta ona zen, baina zait gaur ikuspuntutik zenolako balorazioa egingo diogun. Ez dauka inongo mugarik eta nik aldegin nahi nuke hemendik. Benetan gogorra, sarta bazara inoiz ez gera begira.
Lari-laro. Nahikoa da, Bueno, nahikoa da. Nola zan bukaran lari-laro, beste lano. Beste lanen, zure Ez daukazu maitasuna emateko tartzekoa da. Baina galdu baduzu, nekez lortuko duzu, ta orduan azu, bihotzez maite zaitu. Bueno, ya está, nahikoa da. Nahikoa da, hemen uzten baiet, zea, Eurovisionea badikoa, zea gure bai. Politagoa da. Ez diate kasorik egiten! Ez oso ondo, oso polit zoazte, oso polit zoazte. Lagarren hamarkadan, orduan euskaraz beste, izarretako gara euskeraz, dragoi bola, beste gare batzu zian, Ekoizpen askoz gehiago egiten ziren euskaraz, eta bikoizten ziren askoz gauza gehiago euskarara. Hori ere, hausnarketa txiki bat egitekoa. Hoizema meloi dauden irikitzeko, eta hori bikoizketarena... Meloitegi bat irikiko dugu. Bai, beste meloidikera gara da. Meloiden da bai esan. Meloiden da bai esan, da bestela bikoizketari gabe amaika daukazu, euskara hutsan, hori ere bide bada. Beno, en fin, Aizpi, jarraitzen badugu, meloiak iriki eta hemen meloiden da bat jarriko dugu. Eta, bueno, nahiko meloi bat ditugunez oraingoz. Esegi txistoik egiten, Pixo! Meloietaz ez dugu hitz egingo ja. Ez que petizio zerrin berremakume hori. En fin, Aizpi, plazerra. Bai, esan. Bueno, esan berrion, noiz etorriko zea berriz ere, suposatzen dut, tanta hotz hori edo gota fri hori eroitzen ez bazaizue inotzura, ze kaiaken etorri beharko zara. Bestela biloakin etorriko naiz, eta listo. Biloarekin etorri eta listo. Gainera, San Antolinak oantxe inotzuko festak. San Antonioak inatzun. Eta gero San Juanak, eta gero nahi dunak Iroldo San Pedruak. Eta gero Santa Isabelak eusurbilen, eta ez da gehiago esango, ze parrandera bat naizela emango, eta... Ikeragarria da, hain laikoak izateko. Ez da parrandera. Baina kontuatzen izatea hain laikoak izateko ze ondo dakizkigun santo guztiak. Hori ere, beste puntutxu bat. Aizpi, mila esker. Plazerra, jarraitu sortzen, ze gu hemen ongo era zure arteaz gozatzen. Mila esker. Eskerrik asko zen. Atxak saldu ninuen 13 urtekin, Tolosako perillan zuen tratuain, urte betez larraulgo bentara jun edin, amak neharra gintzun, hileko ikestin. Atxai bosta jola xoxa jasua det, ni isilik nebilen zua jua zaintzen, aspaldi gertatu zan, baino etzaitazten, amak neharra gintzun, hileko ikesten. Larraulen etzekaten astuan beharrik, zama txikio handi hortako nehoni, baso mutilak zian, jaunetan agusi, nekia gutxi bazan, gainea burlain. Otordu hartan parra zuten ugaritu, belarrik itxi eta alare
zerbitu gona ederra daukan zenbat den pagatu odoletan hainitzan ezin ulertu. Ura izan nun ama latxari den zelaia urak ura baitu matxe gorri edo zurbila zutik dabilen ipaiak itxasoko adu erraia ilargiak tira edo lasak ustuz da bete zarrainak ai, ustuz da bete zarrainak Olaxe ikasi ditut nik gauza zaildanak eskolaik batez eta bizitzak emanak emakumia jaio hapur biltzelanak odol june torriak arrazoizun amak urdindu zaitilia neska zartaleo papertxo txiki hontan egitxo bat izan bertso hauek sortuta